Alaia, euskalduna eta musulmana. Lan bila. Saltzaile posturako nire kurrikulua dakart. De Lazkao, Lazkaokoa, euskaraz baldakizu. Noski? Ongi da, deituko dizugu. Eskerrik asko, agur. Zer pentsatuko zuten bezeroek? Agian etortzeari utzi. Indarkeria matxista. Gezurra dirudi, Alaia. Hilketa matxista pila dago. Ni beti beldurrez nago gauez bakarrik irten behar dudanean. Eta hori, bikote eta bikote hoien kasuak bakarrik zenbatzen dituztela. Zer izango litzatekeen, genero indarkeriaren aurkako legerik ez balego. Atzo tipo batek galdetu zidan, ea Arabian klitoriza moztu ote zidaten. Haze babua, Marrakeskoa naiz eta horiei berdin zaie Arabia edo Maroko. Gero, moskeatu egingo dira, New Yorken mexikarrak diren galdetzen dietenean. Batzuk erlijioa dela, besteak politika dela, matxitrol batzuk dira. Asko dago egiteko, bai hemen eta baita herrialde musulmanetan ere. Egia da asko garela, baina... Munduak feministak gehiago behar ditu. Eta gizonak ere, lanera! Terrorismoa. Atentatua. Baina, Alaia, terrorismo. Ez idazu esango, hau beldurgarria da. Jakina, ni ere beldurtuta nago, baina terroristen beldurra, ez jende musulmanarena. Baina, Alaren izenean hiltzen dute? Ez da pentsatu ere, terroristak dira, eta erlijioa beren rollo politikorako erabiltzen dute. Eta jende musulman guztia, susmagarria dela uste baduzu, kriminalizatu egiten gaituzu. Ez, Alaia, ez da hori. Nola esetz? Eta Guardia Zibilek bi ordu edukik intuztenean kontrol batean euskalduna ginelako, nola jarri zinen? Ez alda berdin! Eta zuk ere, zurrumurru guztiak sinisten aldituzu?